Kaixo, Asier Zabaleta eta Marian Gerrikabeitia gara. Eta, beno, hemen gaude Maputoko hirian, Mozambiken, egoera zail batetan. Aurreko astean etorri ginen, nik abuztuan hemengo dantzari batzuekin pieza bat egin nuen. Eta gero Euskal Herrira joan ginen bi dantzariekin eta han bukatu genuen pieza, han estrenatu genuen pieza eta egin genituen hiru emanaldi. Eta oraingoan hemen oraintxe gertatzen ari den dantza festival batean aurkezten genuen pieza hau eta horregatik etorri gara bai ni eta bai Marian, ze Marian ari da proiektu honen dokumental bat egiten. Eta pentsatu genuen aproposa zela bai dantzariak ezagutzeko bere kontekstuan, beraien bizilekuan eta pieza honetaz edo proiektu honetaz hitz egiteko, ez? Gauza da gaur ez barkatu, gaur igandea da bihar astelena genuen Qatar Airlinesekin hegaldi bat bueltatzeko Doha, Madrid egiten zuena. Hegaldi hori atzo bertan bera gelditu zen, batetik TAP konpainia hasi zen hegaldiak kantzelatzen, guk Katarrera deitu genuen eta esan ziguten mantentzen zela hegaldia, baina bi ordutara hegaldi guztiak kantzelatu dituzte Katarrekoek ere bai, urrengo abenduaren 15 arte gutxienez, dakigunez. Orduan, handikan minutu batzutara konsulatuak kontaktatu gintuen esanez aproposa izango zela aireportura joatea eta ikustea ze opzio geneuzkan hemendik ateratzeko. Eta hori egin genuen, atzo aireportura joan ginen, aukera bat zen Ethiopian Airlinesekin Addis Abeba zeharkatuz, Addis Abeban eskala bat eginez, Romara edo Alemaniara joatea, baina hor batetik enbaxadak ez zigun gomendatzen gerran edo konfliktoa dagoelako Addis Abeban, eta bestetik gu ez ginelako ez italiarrak ez alemanak eta orduan konpainiak berak ez zigun enbarkatzen uzten. Orduan beste opzio bat zan Angolatik. Barkatu, hori da Tajekin Angolatik. Beste aukera zen, bigarren aukera zer zen? Angola izan zen lehena eta begarrena Ethiopian Airlines izan zen. Bai, gaizki esan dut. Orduan, Angola da Bien lehena, aukera, baina ez ziguten utzi sartzen, hori. eta Ethiopian Airlines zen bigarren aukera, ba hori, ez, ba, gudua zegola eta erabaki genuen ez sartzea. Orduan, hori hemen gaude, jakin gabe noiz arte egongo garen, gaur beste aukera batzuk aurkeztu dizkigute, eta da Johannesburgora joatea, bai kotxez edo bai abioiez, eta han, badirudi, KLM, Lufthansa, Air eta France edo Air batetik. France ari direla Europarrak embarkatzen, Bueltatzen, bai. baina ez daukagu ziurtasunik, ezin ditugu konpainiak kontaktatu, eta da pixka bat itxu-itxuan bertara joatea jakin gabe zer gertatuko den. Oraingoz lurretik dauden fronterak Hego Afrikakin irekita daude, baina badirudi bihartik aurrera ixteko asmoa dagoela, gaur hitz egingo du presidenteak Hego Afrikakoak eta gaur esango du hori. Eta espero da lurreko fronterak ere ixtea. Orduan, beldurra hori daukagu, joaten bagara Johannesburgora eta aireportuan dagoen kaos guzti horrekin. Han gelditzen bagara, ez daukagu nola bueltatu Mozambikera eta gainera gelditzen gera Etxe gabe, non gelditu, ez ez daukagu daukagu lekurik, lekurik, aeroportoan jakin gabe, hori, noiz arte, noizarte. nola, eta ze modutan, ez? Eta gainera, gatazka guzti honen epizentroan. Hori
Hori da. Konpainiak ari dira eskilaran bata zein bestea galdi guztiak kantzelatzen, inork ez digu aseguratzen area joaten bagara hegaldia izango dugunik. Orduan da, ba, oraingo egoera horixe da, ez? Ari gara PCR-ak egiten etengabe, atzo batekin genuen, gaur beste batekin dugu, gutxienez hori egin daukitzeko, bestela hori gabe ere ez gara lako sartzen hegaldietan. Eta hori da gure egoera oraintxe bertan. Oraingoz, printzipioz, asmoa dugu bihar hartzeko hegaldi bat arratsaldean Maputotik Johannesburgora eta gauean Air France-ekin Madrilera, Frantzian eskala eginez. Baina gaurtik biharrera zer gertatuko dan ez dakigu. Beraz, hori da gure asmoa orain, saiatuko gara bileteak erosten, gure poltsikutik jakin gabe ega egin ahal izango dugun, eta bueno, hori da esan dezakeguna oraingoz. Guk eskatzen dugu, gure aldarrikapena kasu honetan da, Espainiako gobernuari mesedez hemen dauden jende guztia eta Sudafrikan eta denak bueltaraztea Espainiara nolabait, eta hori dalako oraingoz guretzat aukera bakarra.